Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Herrigorako kanpainari buruz hitz egiteko Ibai Sueskun etorriko da gure platora. Eta ondoren, Afrika Biban abeslaria ere hemendik pasako da. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1932ko azaroaren 8an Franklin Delano Roosevelt aukeratu zuten Ameriketako Estatu Batuetako lehendakari. Gainera, 7 urte beranduago, 1939an George Elserrek atentatua egin zuen Munichen Adolf Hitlerren aurka, baina hau bizirik atera zen. Eta azkenik, azaroaren 8an ere, baina 1971garren urtean, Led Zeppelinek bere laugarren albuma argitaratu zuen. Led Zeppelin 4 edo Zoso Stairway to Heaven abesti ospetsua zetorren bertan. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 8 astelena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk adostu duten akordioa 2022ko Nafarroko aurrekontuen onarpena bermatzera dator. Iruñeko karrikak zeharkatu ditu Nafarroko Unibertsitate Publikoen euskeraz ikasteko eskubidearen aldarrikapenak. Loizuko gizonaren heriotzak jaurtigai batekin ikerketa lerro bat ireki du arkuen erabilerari buruz duela 11.700 urte. Etxebizitza aktiboak 1.700.000 euroko laguntza lerro berri bat landa inguruneko energia birgaikuntzarako. 257 teknikarik eta esku hartzeko 160 ibilgailuk osatzen dute errepideak zaintzeko neguko bide sistema. 1928an Ezkabako ihesaldiak eraildako Francisco Lezea mendabiarraren gorputz arrastoak eman zizkien Ollo kontseilariak familikoei. Holanda, Finlandia eta Italiako ikasle zaurgarriak Nafarroan izango dira, Hezitzaileen eskolaren eta Mariana Sanzen zentroaren jarduera ezagutzeko. Roberta de Nicolak sentimenduen inguruko argazki hausnarketa bark aurkeztuko du Mods erakusketan Ziudadelako bolborategian. Iruñeko gaiteroek eta txistulariek azaroko igandetan berriz ere ekinen diete ohiko goizeko dianei hiriko hainbat auzotan zehar. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Asteazkenean, arratsaldeko 7etan, esnatu naiz antzerkia izanen da antzerki eskolan. Iruñeko udalak udazkenerako prestatu duen antzerki aroa zikloaren barruan. Sarreren prezioa 8 eurokoa da, eta Nafarroako antzerki eskolaren webgunean edo antzokiko lehiatilan erosi ahal izanen dira. Horretaz gain, ostegunera arte, hau da azaroaren 11 arte, Herrigoraren kanpaina abian izango da. Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz osatutako 3 saski eskainiko dira, eta horien balioaren 25% zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Larunbatean gainera, goizeko 11etan hasita, Galaxia margotzen izenburupean eskulanak egingo dituzte Iturramako Zibiboxean. Eta azkenik, igandean, Nafarroako bertsolari txapelketaren baitako saioa izanen da, arratsaldeko 5:00 Leitzako kiroldegian. Sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskura daitezke. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Seme-alabei elikadura pentsioak ez ordaintzeagatiko salaketak 124 hazi direla dio titularrak. Gainera, Nafarroak ezkerreko gehiengoarekin egonkortasuna berreskuratzen duela azpimarratzen du. Argazkiaren bidez, atzoko futbol partida Merinok erabaki zuela nabarmentzen du. Horretaz gain, Zedernagara lurrek mendiarekin egindako 30 urteko lana ere goraipatzen du. Bestalde, Nafarroak Glasgowen ekintza klimatikoko 5 helburu sinatu dituela jakinarazten du. Eta, bukatzeko, Foru Erkidegoak pandemia aurreko enpleguaren maila gainditzen duela ere aipatzen du gaurko azalean. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, ikastetxeek geroz eta gehiago eskatzen dituzte polizien hitzaldiak, interneten ematen diren jazarpen delituengatik. Argazkiaren bidez,
Osasunak ezin izan duela liderra garaitu jakinarazten du. Eta azkenik, Merinok sadarren markatzean barkamena eskatu zuela aipatzen du egunkari honek. Gararekin jarraituko dugu. Kataluniako ikasketen institutoko kide bati egindako elkarrizketa nabarmentzen du azal honek. Argazkiaren bidez aldiz, Mikel Merino bere sadarren profeta izan zela irudikatzen du, errealaren benetako lidergoa mantentzeko. Bestalde, pandemiak adikzioetan izan dezakeen eraginaren inguruko erreportaia iragartzen du azalean. Gai aldatuz, Irakeko lehen ministroa atentatu batetik onik atera dela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Polisarioak errege alauitari errealitatea ukatzea leporatu diola jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Euskal Derbi parekatuan talde handia garaile izan zela da. Horretaz gain, nupen euskaraz ikasteko eskubidearen aldarriak Iruñeko karrikak zeharkatu dituela ere jasotzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Euskal Herria Bilduk Nafarroan aurrekontuak onartuz, espazio aurrerakoia indartu nahi duela aipatzen du. Pasa gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, astelena, hodei ugarirekin jarraituko dugu, batez ere ipar partean eta goizean. Eguna giro goibelarekin hasiko dugu. Zerua estalia agertuko da eta euri apur bat egingo du, bereziki Kantauri isurialdean. Arratsaldean atertzera egingo du eta hegoalderantz ostarte batzuk irekiko dira. Ipar eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek gora egingo dute. Kostaldetik hurbil balio altuenak 14-15 gradu ingurukoak izango dira, eta barnealdean 10-12 gradukoak. Bihar, asteartean, orduek aurrera egina ahala, ostarteak gailenduz joango dira. Goizaldean eta goizean goiz oraindik behe-hodeiak agertuko dira, batez ere Kantauri isurialdean. Baina goizak aurrera egina ahala, hodeiak gutxitu egingo dira, eta arratsalderako giro eguzkitsua izango dugu. Goizean goiz, barnealdeko zenbait lekutan lanbroa eta lainoa sor daiteke, eta temperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Zerua oskar bidelarik giroa freskoa izango baita. Temperatura maksimoak ezer gutxi aldatuko dira, eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Orain, Herrigora ekimenari buruz hitz egiteko Ibai Sueskun etorri da, gure platora. Kaixo, Ibai? Egunon bai, kaixo. Moduz? Ongi haude, bai, kanpaina erdia, baina ongi. Bueno, kanpaina amaitzear ez, aste honetan bukatzen da eskaerak egiteko epe hori. Hori da, ez, abiatu genuen kanpaina urriaren 23an eta luzatuko da, ostegunen arte ez, azaroaren 11 arte. Eta momentuz, zer moduz doa? Momentuz oso ongi, ikusi duguna onlineko eskaera horiek dira eta badirudi jendea erantzuten ari duela, ez? Eta pixkat beste urteen pare edo pixkat gainetik gaude. Gainetik, orduan urtetik urtera hobetuz doala esan genezake, ala? Bai, hasi ginen 2013an ekimenarekin eta urteen poderioz, gaur egun 2021 urte honetan, poliki ikusten dugu aurrera goazela, ez? Progresiboki saskiak eskatu egiten direla, eta pasain urtean ja 17.000 inguru izan ziren, eta ikusiko dugu aurten agertzen bat. Asko dira, ez? 17.000, ala, ez dakit. Bai, asko dira. Guzti hori prestatzeko eta lan asko izango duzu, ez? Bai, kontua guztia Herrigoraren zutabetako bat den auzolanarekin egiten dugu, ez? Herriari esker, jendeari esker, esan dezakegu euskalgintzari egiten zaion ekarpena ikaragarria dela, ez? Baina beti ere auzolanean eta ondo antolatuta, ez? Garrantzitsua ez, ongi antolatze hori bestela. Hori da, ez? Zen azkenean ez badugu gure burua antolatzen, nork antolatuko du, ez? Baina, poliki
bitartekoa jartzen dira, eta herriak edo bolondresek oso ondo erantzuten dute. Eta gutxi gora bera, jakingo zenuke esaten zenbat bolondres aritzen diren, hontan? Buf, esan dezakegu asko direla, ez? Esan dezakegu, hasten gara nekazaritatik jarritzen dugu, transportistak, ekoizleak, bestalde herrietan eta auzoetan mugitzen dituzten sarekideak, zuek zeue komunikabideak, ez? Guztia enmarkatzen dugu edo jartzen dugu edo kokatzen dugu auzolan erraldoi batean, ez? Eta bisiblena dena da betik urtero egiten dugune auzolan erraldoi hori habilitasen burutzen dena, ez? Eta hor biltzen gara, ez dakit, 150, 160 pertsona eta horre aurreratzen dira kutxa batzuk, ez? Eta, bueno, aurten 3 saski desberdin, ez? Eskaintzen dituzue? Hori da, ez? Pasaren urteko eskaintzari jarraituta aurten erabaki dugu nahiko antzeko jarraitzea eta saski beltza, saski berdea eta saski zuria. Eta bakoitzan, ez? Produktu desberdinak eta prezio desberdinak ere. Hori da, ez? Esan dezakegu beltza tradizionala edo betikoa izan daitekeela, gero daukagu berdea ekologikoa eta gero txuria pixkat Gabonetako saskiaren itxura gehiago hartzen duen hori, ez? Pixkat gozoren batekin eta bar. Eta 3 desberdin eskaintzen zer da bilatzen duzuena, agian jende gehiagorengana iristea, Bai, eskaintza zen batetik ekoizle guztiei lekua egiteko, gaur egun 25 ekoizle daude Rigoraren barnean, eta guztiak ez dute piperrak egiten, ez dituzte piperrak egiten, baizik eta bago denetarik, ez? Olio errotak, baude ardogileak, baude gozoak egiten dituztenak, beti ere premisa bete behar dena, ez? Nafarreko produktua izatea, eta horixe. Poliki, bagoaz. Eta, garrantzitsuena ez da, azken finean, saski bakoitzak duen prezio horren 25% euskalgintzari bideratzen zaiola, Nafarroa erdialde edo hegoaldeko euskalgintzari, ez? Hori da, ez, bere garaian, erabaki genuen bideratzea edo ekarpen ekonomiko bat egitea, bertako euskalgintzari. Orain dela 2 urte ere beste proiektu bat abiatu genuen, agerraldi proiektua, eta diru ekarpen bat, eskoletara, ikastoletara eta euskaltegietara joateaz aparte egiten duguna da, nolabait euskeraz bizitzeko aldarri hori praktikara eraman, ez? Nolabait egiten duguna da euskara plazaratu eta saiatu bizitzako esparru ezberdinetan euskerak presentzia izan dezan, ez? Eta horregatik, orain dela 2 urtetxo planteatu genuen agerraldi bezalako proiektua. Zertan datzan, bereziki 3 zutabe nagusitu, ez? Ezagutza, erabilera eta espazioak berreskuratzea, ez? Euskaldunentzat eta euskarak beste posizionamendu berri bat hartzeko, ez? Eta horretarako, sarekide pila batekin harremanetan jarri ginen, herri asko bateatu genituen, eta gaur dagunan antolatu dugun agenda bat, ez kultura agenda bat, hasieran planteatzen denuen bezala, baizik eta agenda bat osatua eta erpin asko ukituko dituena, ez? Sozioekonomia dela, kirola dela, feminismoa dela, ez dakit, jendartea dela, pixkate herri bakoitzak edo eskualde bakoitzak beharrei edo eskualde bakoitzeko beharrei egokitutakoa, hori da. Orduan, pixkat ez, Errigorako kanpainak hartzen du denbora tarte bat, baina gero agerraldiaren bidez urte osorako, ez, saiatzen zarete gauzak mugitzen eta. Hori da, ez, bere garaian ingen hausnarketa bat eta esaten zen, Errigorako kanpainak oso ondo daude, ematen du, ez dakit, euskalgintzara bideratzen da ehuneko polit bat, bereziki hezkuntza eremuan jarduten duten kolektibo edo eragile batzuei, esaten genuen euskerak beste behar batzu ditu, ez? Gure aurra, gure helduak ateatzen dienean, eskola, ikastola eta euskaltegietatik, ez daukate euskeraz bizitzeko aukerarik, ez? Eta zentzurretan horregatik egin du edo horretarako biratu proiektua. Eta, etorkizunera begira, ze asmo dituzu, ez, agerralditik? Gure asmoa da, printzipioz, 2022ko agenda aurkeztea, azaroaren 16an aurkeztuko dugu, Nafarroako Parlamentuan, eta bertan erakutsiko dugu edo
edo plazaratuko dugu osatutako agenda hori, ez 2022 urteari begira. Hor jartzen dugu mugarri bat, eta 2022ko udazken abenduan, udazken neguan egingo dugu topaketa batzuk egingo ditugu, eta bertako jendearekin erabakiko dugu zen izango den agerraldiaren bidea, ez ikusi dugu geratzeko proiektu bat bezala, bai? Eta bueno, erabakiko guztion artean zein den bidea. Bueno, duela 2 urtez aipatu duzu sortu zenutela, baina egia da geroz eta ezagunagoa ere egiten ari dela, ez? Jaialdi bat egin zenuten okerez banago Tuteran, eta ibilbedik ere kantu bat egin dizue. Hori da, ez? Pixkate, iraian bueltan ibilbediren abestia bideokliparekin plazaratu zen. Kristona abesti polita eta eskerrak ematea ibilbediko lagunei. Eta bigarrenik, azaroaren urriaren 23an planteatu genuen kanpainari hasiera emateko edo jaialdi moduko bat, ez? Jaialdi moduko bat edo auzolon erraldoi bat, ez? Goizean Ablitasen kutxak egin ziren, eta gero arratsaldean kale jira bat egon zen Tuteran eta kontzertu batzuk, ez? Erroten, Brigadeloko eta Unidad Alavesaren eskutik. Eta esan dezako kriston balorazio positiboa egiten dugula, superpozik, oso pozik atera ginen bertatik, bereziki aurreko egunetan jendeak nola parte hartu zuen, nola lagundu zuen, eta ikusten da auzolanak nola funtzionatzen duela, ez? Eta gero bestetik kale jira horretan zenbat jende hor Tuteratik, euskararen aldeko aldarriekin, eta gero kontzertutan jendetza, ez? Eta jendetza gustora pasatzeko, ondo pasatzeko eta disfrutatzeko jaiaz. Orduan ez, jendeak ere gogoak ditu halako ekimenei haien laguntza edo eskaintzeko? Bai, egia esan zentzu horretan, esan bezala, oso pozik gaude zen jendeak erantzuten du, jendeak ikusten du, olako bideak posible direla, olako gauzak egin daitezkela eta guk ere pozik. Orduan jendeak ez, herritarrek ere somatzen zuten olako zerbaiten falta zegoela? Bai, gu ikusi genuenean izan zen, gu hausnarketa hori egin genuen, ez? Beste proiektu bat, beste zerbait behar zuela euskerak zonaldean, eta, hausnarketa hori konpartitzen hasi ginen. Hasi ginen konpartitzen haiekin, eta bertako sarekikin, bertako jendearekin, eta beziki gure harridurarako esaten ziguten gehienek edo, ez zatozte eskatzera, eskaintzera zatozte, ez? Eta hori pozgarria da zen esaten aire fresko bat behar du honek, euskarentzako, eta bereziki egokitzen garela bakoitzak duen errealitate, ez? Eta orduan zentzu horretan, norabide horretan, oso ongi. Hala ere ez, aportazio ekonomikoak ere beharrezkoak dira zalantzari gabe? Hori da, ez, ikusten duguna da, kontsumitzaileek edo kutxa erosiz gero, gauza asko indartzen direla, ez? Batetik, jasotzen dituzu produktu batzu kalitatezkoak, Nafarroa hegoaldekoak eta honak, eta era berean jasotzen dituzun produktu horiek bultzatzen dituzte proiektu batzuk, ez? Eta proiektu horien artean esandakoa, ez? Hezkuntza eremuan bultzatzen dira bai sortzenek ikastolek eta ekak bultzatutako proiektuak, eta bestetik agerraldiko proiektua. Eta badago bereziki ezakite aurten bideratuko da gehiago tokiren batera konkretuki, ala egiten duzu? Bai, agendaren aurrera pentsiki bat emango dizut, eta zentzu horretan, pasain urtean martxan jarri genituen 13 ludoteka, aurten 18 jarriko dira martxan, gero euskera planak egingo ditugu ekoizle guztiekin 2023tik aurrera, 25 ekoizle horiek errigoran parte hartzotenan, autu hartu dute euskera plan bat egiteko, euskera plan batek zer suposatzen duen, errotulazioa, paper administratiboa, karreta eta bar euskeraz egitea, ez? Orduan esan dezakegu, proiektu ezberdinak jarriko direla martxan eta zentzu horretan oso pozik. Orduan ez, saski bat erosten duzunean gero ikusten dituzu, ez? Emaitzak eta jakin dezakezu eta ikus dezakezu nora bideratzen den. Hori da, ez? Gure asmoetariko bat hori zen, ez? Pixkat bizibilizatzea eta ikustea, kontsumitzaileek ekarpena egiten dutela, ez? Lehen aipatu bezala, kutxa erostiz gero, hau guztia bultzatzen zu, eta hori polita. Oso baliotsua da, ez? Produktuetaz gain, ez? Ere guzti hori mugitzea.
Eta aipatu dugu ostegun honetan arte egin daitezkela eskariak, eta nola egin daitezke? Hori da, eskariak egin daitezke, azaroaren 11 arte, ostegunera arte, eta eskaeriak egiteko errazena herrigora.eus orrialdean sartzea eta klikatzea eta bakoitzak erabakitzen du non eskatzen. Badaude herri bakoitzak ditu puntu desberdinak? Hori da, badaude Euskal Herri luze eta zabalean igual 250, 300 herrietara iristen gara eta gero pentsa Iruña batek zenbat auzo dituen, zenbat jende dagoen eta puntu ezberdinetan jartzen dira, auzo eta inguruko herrietan. Momentu zongi doa, baina azken egun hauetan... Hori da, azken multza behar du honek, bakoitzak badauka bera arrazoia erosteko, batzuk elikabera burujatzen sinisten dutelako, beste batzuk euskera, beste batzuk auzolanean, beste batzuk zaretzean, eta beste batzuk gogoko dituztelako produktua soilik, eskatzen du herrigorako saskia. Arrazoi asko egon daitezke hainbeste balore biltzen dituen... Hori da, hiru zutabe nagusi horiek ditu, elikabera burujabetza euskera eta auzolana, eta horrek ere erpin ezberdinak ukitzen ditu. Eta agerraldi proiektuarekin eragile pilo batu dira honetara, eta gauza ezberdinak egiten dira hor. Ikusiko dugu orduan egiten duzunean aurkezpen hori pixkatea ze gertatzen den eta nondik norakoa. Hori da, azaroaren 16an egingo dugu aurkezpen hori, Nafarroako Parlamentuan. Eta bertan emango ditugu ezagutzera emaitzak, batetik kanpainako emaitzak, eta bigarrenik 2022ko agendaren aurkezpena egingo du. Primeran, ez dakitez, agian amaitzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko, eta garrantzitsua den esatea, ala bestela zen mezurekin edo bukatuko zenukeen. Nik uste dute gauza asko aipatu ditugula, eta mezua, naturaltasunez saski hartzeko jendea, eta gozatuko duela. Euskalgintzari egiten dion opariaz, herriari egiten dion opariaz, eta bere buruari egiten dion opariaz. Mila esker, etortzeagatik eta primeran joan dadila guztia. Eskerrik asko. Udalerrietako albistetara pasako gara. Barainainen azaroaren 20an Aire abesbatzaren eta Juan Marcos Cano pianojolearen kontzertua izanen da arratsaldeko 8etan auditorioan. Sarrerak online eskura daitezke. Bestalde, bikoteka liburu grafikoetarako ilustrazio eta narraziogintza tailerra ere egingo dute Barainainen. Programak xede du euskarazko sormen artistikoa eta kulturala bultzatzea, bereziki album irudidunen alorrean, non uztartzen baitira sormen literarioa eta marrazkigintza eta ilustrazioaren sormen artistikoa. Eskaerak aurkezteko azken eguna azaroaren 26a izango da. Eta azkenik, Baragazten azaroaren 25aren inguruko escape rooma egingo dutela jakinarazi dute. Oraingoan, Borrokak Darrai izango da istorioa eta Maria de Maeztu bidelagun, mugimendu feministaren aldi baterako abentura batez gozatzeko eta bigarren errepublikako figura hau ezagutzeko. Escape rooma azaroaren 27an larunbata burutuko da, bai goizez eta bai arratsaldez. 12 eta 30 urte bitarteko gaztei egonen da zuzendua, eta taldeek gehienez 6 pertsonaz osatuak egon beharko dute. Izen emateak gaurtik aurrera azaroaren 20 arte egiten halko dira Baragazten bertan. Igande goizetako ohiko dianak Iruñeko txistulari eta gaiteroen eskutik hiriko kaleetara itzuliko dira azaroan zehar. Azaroaren 7an, 14an, 21an eta 28an eta COVID-19aren pandemiak eragindako murrizketen ondorioz ia urte eta erdiz atera gabe egon ondoren, txistuaren eta gaitaren musika udazkeneko goizetara itzuliko da. Eta gainera, Iruñeko hainbat auzotatik entzunen halko da. Heldu den igandean, hala gaiteroak nola txistulariak Aldezarreko kaleetan barna ibiliko dira, eta bien abiapuntua eta helmuga udaletxe plaza izanen da. Datorren astetik aurrera, bi taldeak hiriko auzo ezberdinetara lekualdatuko dira. Azaroaren 14an igandearekin, txistulariak Donibanen egonen dira, eta gaiteroak Azpilagainan. Azaroaren 21an, txistulariek Txantrea bisitatuko dute, eta gaiteroek Etxabakoitz.
Eta azkenik, azaroaren 28an, Iturraman izanen dira txistularien Dianak eta gaiteroenak buztintxurin. Diana guztiak ordutegi berean eginen dira, goizeko 9:00-tatik 10:00 bitarte. Musikak ordubeteko ibilbidea eginen du hiriko kaleetan barna. Eta bestalde, Roberta de Nicola sortzaile italiarraren Moods erakusketa abenduaren 19 arte egonen da ikusgai Ziudadelako bolborategian. Azken urteetan, Italian, Suitzan eta Espainian egindako zuribeltzeko 41 argazki osatzen dute erakusketa. Argazkilariaren lana azpian dagoenari buruzko hausnarketa bat da. Azterketa kontzeptual non argia erabiliz, artifiziorik gabeko naturara eta gizakiak sortutako objektuetara hurbiltzen baita. Guztiak ere, bizidunaren eta bizigabearen artean zintzilik. De Nicolak ikuslea interpelatzen du inguruan duen edertasuna eta iradoikitzen diren aldarteak berraurkitu ditzan. Orain, Afrika Biban abeslaria etorri da, gure platora. Kaixo, Afrika? Kaixo? Ze moduz? Oso ondo. Oso ondo. Bai, primera. Bueno, hemen zaude pixkat zure azkeneko lanari buruz hitz egiteko, ez? Bai. Ispiluaren aurrean, du izena, epeak. Eta zer aldi guzu kontatu lan honi buruz? Ba, nahiko pozik geratu naz, nahiko lan gogorra izan dela, baina azkarian emaitza ona da. Eta empoderamendu lan bat da, hori izango nuke. Eta zergatik izan da? Ba, danak autoestimu falta ikusten dut dagoela hori gizartean, eta orduan ba hori gure buruak maitatzeko, gonbidatzen dut jentiari, ispilu horrean ipintzeko eta lan, da gure buruak onartuta maitatuta hori da. Eta denok dekoguna potere bat, bai. Zergatik izan da gogorra prozesua edo? Ba, gauza asko gertatu direz bidian, eske gogorra da, musikia hori, honen artisten bizitza bizkat gogorra da. Eta orduan horregatik bakarrik, Ba, gora berak izan dute zelako eta momentu batzutan inspirazio falta ez dakiz zer, baina gero azkanian lortu dugu hau. Zenbat kostatu zaizu, zenbat denbora egon zara lan hau lantzen? Ba, hilabeteak, ez dakiz zen bat, 5 edo 6 hilabete, bai. Buelta asko ematen kantuei? 8 ordu egunero, estudizuan sartuta, zuluan nolan, bai, kantak egiten goitik beraz edana egin daue neuta rock liren artean, orduan dana egiten dozunean, entzuten dozun dana, ba hori nahiko gatzada, ez? Bai ez, eta gero erabakitzea noiz dagoen listo edo gauzak hobetzen hori, edo dauken du ez, dakize askanean, hainbeste gauza buruan, entzuten dozu kanta eta ja danak berdinak dira eta bai, baina ondo, superposik nau. Azkenean emaitzarekin. Bai, oso posik. Eta bueno, igande hontan gainera hemen Iruñan ez, aurkeztuko duzu, Totemen? Totem, aretoan. Gogotxu horretarako? Bai. Nu beti, kontzertutarako beti prest. Gustaten jate, hori zuzenezkoa gustaten jat asko. Gainera, bueno, zure estiloa ez, soularen... Soul, rhythm and blues, nu, soul... Dantzateko holan badakizu. Ba hori da egiten dutena. Reggaetoarekin eta... Bai, erritmoa, beti. Eta, bueno, zenolako ez, jendea edo izaten duzu entzule gisa. Zer, azkenean, agian ez dakit ez gaude hain ohituta, ez? Musika estilontara hemen, ala bai. Ez dago ohituta jentia, baina kuriosoak badaoz, eta bebai fan zero badekotez, ez? Gutxi baina hortik daoz, eta superfidelak dira, orduan etortzen dira ikusteko zer egiten duten. Eta harritzekoa da, biltzen dan jentia, danak diferentiak, ez? Edades berdinetakoak. Umiak izaten dira bebai, baita gero jente helduagoa, ez dakiz denetari dago, ez da bakarrik jente gaztia. Da hori gustatzen jat, aitak eta gurasoak etortzen direz, eta ambienti polita sortzen da. Denetari dau, bai? Eta zerekin aurkituko da, ez? Bertaratzen denak, ze aurkituko du kontzertu honetan? Ba, talde dekote banda zoragarri bat, bi koristi, bateriza, teklatuak, gitarristi eta holan, eta gero neuela nagola beti dantzaten, mugiduten, jentia holan gora iruten bai. Azkenean potentzia, ez? Nahiko potentzia da, hori esaten da, en plan, kristonin jarra zeure kontzertua, jentia geratzen da holan, eta nuk hori sentitzen dut bai.
aurpegitan da animatzen dut jentia, da ipintzen dira, dantxaten. Eta somatzen duzu estilo honek geroz eta toki handiagoa egiten hartzen Bai, duela? eta gero eta jende gehiago entzutia eta hurbiltzia, gustatzia. Ze nahiko politxa da, ez da neuk egiten dutelako, baina soul musikia eta R&B eta hori oso polita da. Garen orokorrean ingelesez, ez? Egiten Hori da, da. ingelesez, eta euskaraz be, bueno, egiten du. Euskaraz be politxa da, ze kontutan nik behar du musikia dela, eta jende asko entzuten da musikia, eta ingelesez, eta ez dakite ingeles, baina entzuten da, be? Bai. Orduan, euskararekin gauza bera, eta gainera, euskalduna gara, venga, hori da. Ausartu zinen pauso hori Bai, ematen. beti. Argi izan zenuen hasieratik. Bai, izan eban, ingelesez kantaldot, baina Baita. badau jente asko ingelesez abesten nu, baina hobeto ingelesak direzenak, ez dakiz zer, hemen guanaz, eta hau musikia gustatzen jat, hurbildu nahi dut nire estilua, gustatzen jaten estilua, Euskal Herriari, ez? Erakusteko gauza ezberdinak egin aldirela euskaraz be, eta politxo, ez dakit, ez? Bai. Bai, eta bueno, aipatu dugu ez, ispiluaren aurrean, eta esan duzu nolabait denok egin beharriko ez, ariketa bat dela Bai. ispiluaren aurrean jartzearen hori. Bai, Diskauntzen? esaten dut da, sare sozialekin daolan gertatzen dana da, danoke kopiatzen dugula, bakizu zer esango Ondokoari, tenez, ez? beste pertsona bat, poseak, ez dakiz zer, hau bestia, eta filtro asko dauz interneten. Bai. Eta dana ez da perfektua. Orduan, kontzentratu birgara gure burutan, da esen egon nolan bestea dekona enbidiatzen, ezke hau bezalakoa izan nahi dut, ezke honek ez dakizen bat followers deko, eta nik ez dakit... Ja, hori Lagalde alboratu. batian, zentratu zeure buruan da landu dekozuna, ze denok politzak gara eta denoz deko zeo zer berezia. Ariketa hori zer egin behar izan duzu, lehenengo zuk, ala... pixkat Neuk egiten dut mezua? beti. Bai. Neuk esaten dutenian gauza bat da neuk egin Egin dutelako edo egiten ari naizelako, eta neuk egunero ipintzen naiz gogorra da. Eta konparazioak eta holan beti konparatzen gara beste bateaz, ez? Osea, neuk ez dut esaten hemen guru bezala, neu naze lehenengokua. Orduan jesatzen hasta esaten dut, bueno, Afi, oie, pues, esos txarto, dekozu, ez dakozu, bau baino dekozu beste, orduan potentzatu dekozuna, eta oso guapa zara, venga, kalera. Zeren Eta hortara onartu iristeko. behar dut nire burua, egunero, hori egunero hon behar da. Ze bestelan, ze munduan daue konparazio asko gauza erakargarriak eta jende super, Bai. dakizu. Bai, badakit bai. Badakizula. Denaen ibilbide hori ez, puntu horretaraino iristeko ere, ibilbide bat egon behar da atzetik, ez? Oso luzea. Oso luzia, bai, no egon naze toki askotan abesten, mugiduten bizitzen kultura ezberdinak ikusi dute ez da bana, da horrek egin naue neutekotena baloratzia eta ze batzutan esaten duzu, jo, eske honek, eta gero esaten, bale, bueno, honek deko hau, baina gero berazke esaten dut, jo, eske zu, bakizu, Bai. zuk enbidiatzen duzu bera, eta Beti beraz zu albokoa, beti albokoa, eske, bai hori, eta orduan prozesua luzia izan da, eta ja nahiko heldua nazenez, ja pentsamendua eta holan aldatzen da. Eta esan duzu, bueno, pixkat gizarte osoari, ez? Bideratuta dagoela, baina... Konkretuki, jende gazteari, bizitzan nonoz holan baztertuta ero diskriminatuta sentitu diren jentiari, arrazagatik, ero danagatik. Danantzako da mezua, baina neu zentratzen haze aulagoak direnen jentian, bizu problemiak dekotenak eta holan. Baliatzen duzu ez, pixkat zure musika, mezu hau bidaltzeko. Bai hori da. Musikia da, ez dakite, mezuak bidaltzeko. Bai. Zeo zer esateko. Nahi badozu, bebai disfrutatzeko ero problemiak astuteko eta bia deskape bat izan lehike. Neuke bisak egiten doz, bia deskape morun da bestetan mezu bat bialdu nahi dut. Eta bueno, epe honetan lau kantu dituzu eta bereziki gai hori ez lantzen da, baina Bai, baduzu ere pixkatez zentratzen zara ere emakumeen alduntze hortan. bai, emakumeak kanta, errebindikatzen dut emakumearen adierazpen askatasuna. Ze beti kritikatzen gaituzte danagatik ez, zelan zoazen jantzita, ezke hori oso sexy da, ezke oso maja zara, asko edan dozu, ez dakiz zer, eta gero horrek dakarren konsekuentziak eta holan ez, bortxaketak eta holako gauzak. Orduan niko esatu, zergatik ezin dute neu izan nahi duten moduan inolako problemari barik? Badakizu hori modan ipini da bortxaketa grupalak eta ez dakiz zer, eta hori holako moda raruak.
Da hori errebindikatzen dut, ez? Emakumearen adierazpen askatasuna dauen moduan sentitzeko eta janzteko eta izateko, libre izateko, ez? Bai, eta bueno, bideoklipean ere oso ongi ez, adierazten Hori duzu. ikusten da hori aprobetsatu indote normalean agertzen ez garen emakumeok, badakizu ikusten direz erlijio ezberdinetakoak, transexualak, baltsak eta hori normalean ez da telebistan ikusten. Aprobetsatu duzu. Bai, neuk ipiniko koloria, ze falta da koloria telebistan, nere ustez. Eta gero eskertzen du jendeak hori ikusteak jaso dituzu ez, zakit jendeak ze komentatu dizu gero hori ikusita gero. Gustatu jaki asko. Bai. Oso bideoklip potentia izan da, zinezko kamera bateaz filmauta, horratxian dau kristolana, jende asko, makilladoriak, denetarik nahiko politxe izan da. Aloiso Labarrik egin ebane gidoia eta hori dana, berak superargi zeukane buruan egin nahi ebana. Bai, pasan utxan kantata zan eban, merezi duzu onelako bideoklip bat. Da ipiniko hau da, kolore asko, kolorean, ez emakume ezberdinak. Oso posin nau, jentiari gustaten jako, niri gustaten jat. Hori garrantzitsuna ez? Listo, bai. Eta zuk aipatzen duzun zapalkuntza hau somatu izan duzu? Bai, ez da? Emakumea beltza, bai. Orduan bereziki ez, horregatik ere, Bai, horregatik indar bikoitza dute Horregatik, bai. Nire kasua berezia da, orduan neuke animatu birdote jentia, nire kasuan dagoen jentia, ero kasu berdina, ez dakite, antzerakuan da holan. Bai, potentzatu nahi dut hori, desberdina zarenian asko kostaten da. Orduan, pertsonalitate oso indartsua auki birdozu, bestelan, te komen. Zure gustatuko litaizuke ez, agian lehenago alako kantuak eta egon izana. Bai. Hori pentsatzen duzu. Bai. Ez dakit, ez norbaiteri molestaten jako, baina ni horretarako nau. Nire besua da, berdintasun mesua bai bidaltzen dut. Hori da. Eta horretan jarraituko duzu? Beti, hil arte, bai. Eta bueno, aurreko lan bat ere bat zenuen ez, 2019an atera zenuna. Eta ze desberdintasun esango zenuke dago dela hortik ontara? Hortzen justu ailegatu nintzen, presakanen bilen, ez dakizara ineban, gustaten jate inebana, baina hau da pizkate sakonagoa, ez? Denborakin egin dut, amodio asko ipini dut letretan, musikian landuagoa da, soulago, esan lehike be bai, eta nahiko konzentrauta egon gara hau egiten da, igarritzen da, ez? Soinua dana. Nomadagaz be bai posik nao, baina honegaz nao superposik, hori ez berdintasuna. Orduan hobetuz ez? Bai, dana, da txian da buena be bai. Aurreko gauzetaz ere ikasiz eta prozesu... Hori da, bai. Eta orain ze asmo dituzu kontzertuetan, ez? Kontzertuak eskaintzen zabiltza? Kontzertuak jo, bai egin, hori da gustatzen jatana, zuzenezkoa, eta musika gehiago egin, inoz ez nazparaten. Hau egin dut beste kantabide kotezia barrizak hiltzeko. Prestatu da, ala? Bai, eske lagain eban beste kantabi ordenadorian, baina ez neukan argi orduan esan eban. Bueno, argi ez badago, ez doia diskan. Lau kantagaz ondo, eta ja denborakin hasiko naz lantzen, pentsaten, estrukturatzen da. Baina badatoz musikia denbora guztizia. Bai, beti egiten... Beti ere zure estilo hontan, ez? Hortik ez hor gustora zaude, gustatzen zaizu. Hori da, musika baltza eta musika baltza dana da, orduan denetarik egote. Reggaetoia eta hori ez dut pentsaten, baina ez dut ze holan atiak zarratuten, inoiz be. Ez, ze musikia beti ona da. Beti zerbait ona ekatzen banazu, reggaetoia baina ona, ze badago, denetarik dau zerbait ona. Eta niri gauza ona gustatzen jataz, orduan ez dut zer esaten, musikia da. Orduan jarraituko duzu eta ateratzen zaizu, ez? Eta gero esango nabe, afrisa esan dozu, bai. Eta mezu aldetik ere berdinak mantenduko dituz. Berdinak, bai, normalian inspiratzen az, hori da nire kondizioa, ez? Berdintasuna, emakumea, koloria, hori rebendikatzen dut beti. Baina gero bai idazten dut ez dakit naturari buruz, inspiratzen nagoenari buruz beti idazten dut. Eta zure inspirazio momentuak nolakoak izan ohi dira edo? Hemen izan leke. Adibidez. Bai, hemen berton da esaten, da itxaroten. Bai, edonun harrapaten nau. Ez dut momentu bat inspirazioa bilatuko, inspirazioak beti bilatzen nau. Beti dator. Eta momentu harrarutan. Bai, orain da, hasten zara idazten, ero.
Orduan artista sena da hori, ez? Ez Ez dut artista denei bat gertatzen naz, zaigunik. hori da. Betidanik izan duzu musikarekiko. Beti, txikitatik. Nire etxian beti entzune indogu musikia, musika afrikarra, musika baltza, Ray Charles, Rhythm and Blues, holako musikia, The Jackson 5, dantzaten da holan. Da txikitatik, beti. Etzen oso ohikoa izango, ez? Ere jendeak musika hau entzutea. Entzuten eban, etxian bakarrik, horregatik ezagutu neban Rock Lee, da beragaz egiten dut lan, zebera zen batxuri bakarra nire musika entzuten eban, entzuten duzu hau, da Stevie Wonder, da hau bai, esaten eban, venga, lagunak izan bigara, da ordutik, bai, da guztu berdina dekoz, da pasada bat. Hori somatuko da, ez? Gero ere emaitzetan eta... Hor, bai, diskan da holan, da erlazioan da gara soul sisters and brothers. Eta, bueno, musika mota honek ere, berez, balore batzuk edo eramaten dituela esango zenuke. Nola berre? Bai, berez musikak, ez? Bizi estilo bat bezala edo suposatzen duen. Bueno, niretzako bai. Zeba, musika baltza, soul, R&B, Rhythm and Blues, nahi eta nahi ez, bai nire, bai, bizi. Markatzen du Soul nola naz, bai, danetan. Esan leki bai ez dakite beste pertsonetan. Bueno, bakoitzak. Baina nire kasuan bai, bizi modua da. Entzuten duen musikia da, nik lantzen duten emezua, dana da gauza bat, ez, berdina. Eta beti nago lan, musika nahi eta egonez beti nago, holan. Bizkate... Erritmo eta... Beti, edo oina mugiduten ero, la musika dekot buruan, nahi eta ez egon, nik beti dekot musikia buruan. Bueno, seinale honez, gero beti aterako dira gauzak. Bai. Eta, bueno, nori gomendatuko zenioke, ez? Diskantako kanturen bat entzutea. Aipatu duzu bereziki gaztei zuzendutako mezuak, ez, direla? Bai, emakumeari. Baita. Da gero be bai idazten dute desamodioari buruz batzutan, eta ez dakite zelan esan. Erlazioak eta holan beti emakumea egon da holan suposatzen da egon bizarela gizon baten atxian, ez? Detrazte un gran nombre, neu beti izaten doz, egatik atxian eta ez alboan, baina bueno, beti atxian gaoz. Eta esaten dabe berdozula zoriontzu izateko, ez dozu eskonduta, eta ez dozu hau egingo, eta umiak ez dekozu, zer orduan emoten dago ez zaudela en plan kompleta, ez? Ez arela eta horri niretzako da tontakeria. Hori be bai errebindikatzen dut. Bueno, denen gauza horiek pixkanaka bai aldatzen doazela, ez? Jendearen pentsairan, ez duzu inardi. Eta jende gaztia, eta hori da kezkatzen nagoena. Hendik falta da. Jende gaztiak hori izatea, en plan, wow, benetan, Bai. Denetari dago beti, ez? Bai. Eta segun ezer entzuten duzun etxean, berdin da zer adina dekozun hori errepikatuko dozu. Etxean entzuten duzulak, ordune, baina nire kasuan. Horretaz, bai, horren kontra borrokatu behar izan dut, da izan dut eta egiten dut. Orduan ez, zure musika entzuten dutenek gero zure mezu hori errepikatu dute. Hori da mezua, bai. Baina gero musikiarekin nolan... Beste modu batez, ez? Bai, ez da plan super zuzena, ez? Da politxa entzuten duzu eta agian ez ara ez da konturatzen zertaz ari naizen da, gero esaten duzu. Honek esaten da hau. Kasu batzutan naho super konkreta, baina bestetan... Garrantzia ematen diozu ez, bi gauzei, bai letra eta mezuari eta musikaren aldetik ere. Baina musika beti, lehenengoz musikia. Ba ez dakitez, agian amaitzeko zerbait faltatu izan den aipatzeko, bai lan honi buruz ez, hemen dudala? Lanari buruz uste dut ondo dana badagoela. Da hori, bueno, 12an egongo nazela Dokan, Donostin, eta 14an Totemare, hori salduen berdote kontzertua. Ordu batetan, bazkal aurretik. Ordu batetan, bai, bermut, ez? Bermuteo eta holan, bai, hori gustatzen jate holako kontzertuak. Justo, ez? Pegatzen bai, asko, horrekin, bai. Orduan aukera paregabea eta jende animatzen den. A ber, egiten diran. Ba, mila esker, Zuri. Afrika, tortzagatik, eta ongi joan daia guztia. Eskerrik asko. Beste bat arte. Bai. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Afrika Bibanken emakumeak kantaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker horregateagatik eta bihar arte.
saiazten banaz, nere txat egiten dut, zuretzako zuk pentsaten dozu moduan, zer deko zuburuan. Emakumean alta libre bizi nahi dotena egiteko eta izateko, oztopoak bidean, itxaropena gotzen, beldurra gorputzian, sentitzen dotena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskubiderik emoten. We gotta change the world. I'm afraid things will remain the same. We shouldn't be aware of the clothes I wear. You're trying to make me feel guilty for your sins. I need to be careful, gotta watch my back. Don't smile, don't talk, try not to be nice. You weren't supposed to move like that. Don't act like a victim, that was all your fault. Well, fuck the rules, we gotta change the world. Eroso sentitzen naiz, We gotta change the world. sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskubiderik emoten. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskubiderik emoten. We gotta change the world. We gotta change the world. We gotta change the change. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskubiderik emoten. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskubiderik emoten. We gotta change the world. We gotta change the world. We gotta change the world. We gotta change the Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.